neuropatikuak eukilekian zantzuak harrapatzeko. Guria moduko zentro txiki baten, ni Lekitxon eta Ondarron eitzen dut biharra, oso zentro generalistak birala esango. Ez dugu olako zorroztasunik erabili biharko, baina egisa esan da zerbitzu eundixetan, min neuropatikua zer dan eta zer eztan bereizteko paziente montoi handi bat darabizen zentruetan bai da ezinbesteko tresna bat. Guk be, alan be, Leeds Assessment of Neuropathic Symptoms and Signs izeneko eskala honi be bere etekintxua eta arako etzau. Batez be, oin arte klinikan, eta anamnesisekin, historia klinikuekin, harrapatzen genduan nundik norakuak zenbakitzan itzultzeko aukeria emongo deskualako. Eta hau bereziki interesati izaten da, adibidez, peritajiak edo aseguruak edo olako laneko balorazioak egin biharra tokatzen jagunean, batzutan tokatzen jaku eta. Funtzian, LANSS eskala honek eitzen dabena zera da. Mina, moltzo handi bitxan banatu bageinke, min neuropatikua eta min nozizeptibua, naiz eta gatsadan, ezinezkoa dan gaur egunean dakiunekin, jakitzia ze portzentajetan dan neuropatikua eta ze portzentajetan dan nozizeptibua, eskala honekin dinot, bai jakin ingeinke neuropatikuan aldeko pisua edo balantza horrek neuropatiko alderutze eitzen deskuan, edo ostera estruktura nozizeptibuak biran geixen zaindu behar duzen. Sentido horretan lagungarria da LANSS eskali hau eguneroko biharrerako.